pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Ni neu nirekin. Martin gustoko dut, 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 Martin gustoko dut. Bai, horrela da, nire ondotik pasatzen denean, sudurrak azkure egiten didalako, eta nire belaunak txoratu egiten direlako dardarka. Baina, bera ez da konturatu ere egiten. Nire ondotik pasatzen denean, ez nau begiratzen. Lucia nire lagunak esan dit horrela ilea bilduta ez zaidala ondo geratzen. Agian mototxak askatzen baditut, Martinek begiratuko nauela. Mototxak askatu ditut, baina Martinek ez nau begiratu. Hanek nire lagunak esan dit agian betaurrekoak kendu behar ditudala. Horrela, mototxari gabe eta betaurrekori gabe, Martinek begiratuko nauela. Mototxak kendu ditut, eta betaurrekoak ere, baina Martinek ez nau begiratu. Nire buruan geroz eta txori gutxiago daude. Pixkanaka, egan doaz. Nora doaz? Luisek esan dit nire aurpegitik irrifartxo hori kendu behar dudala. Mototxari gabe, betaurrekorik gabe, eta aurpegiko irrifartxo horik gabe, Martinek begiratuko nauela. Mototxak kendu ditut, baita betaurrekoak ere, eta irrifartxoa ere, baina Martinek ez nau begiratu. Zure orbaintxoak izango dira agian, esan dio Lolak. Nire orbaintxoak? Bai, agian, mototxari gabe, betaurrekori gabe, irrifartxori gabe, eta orbainik gabe, Martinek begiratuko zaitu. Gaur, eskolara mototxari gabe joan naiz, betaurrekori gabe, irrifartxori gabe, eta orbaintxori gabe, baina Martinek ez nau begiratu. Ez dakit nora doazen nire buruko txoriak, baina badoaz. Eta urrutira doaz, ez ditut ikusten. Karlak esan dit, nire kantutxo hoiek kantatzeari usteko. Horrela, mototxari gabe, betaurrekori gabe, irrifarri gabe, orbainik gabe eta kantatu gabe Martinek begiratuko nauela. Eskolara joan naiz, mototxari gabe, betaurrekori gabe, irrifartxori gabe, orbaintxori gabe eta isilik. Baina Martinek ez nau begiratu.
Markosek esan dit agian gehiegi hitz egiten dudala. Eta isilik egoteko. Mototxarik gabe, betaurrekorik gabe, irrifartxorik gabe, orbaintxorik gabe, kantatu gabe eta isilik joaten manaiz, Martinek begiratuko nauela. Baina mototxarik gabe joan naiz, betaurrekorik gabe, irrifartxorik gabe, orbaintxorik gabe, eta ez dut kantatu ez da hitz bat ere esan. Baina Martinek ez nau begiratu. Agian nire hegalak dira. Agian nire hegalak dira. Pentsatu dut. Nire hegalak kentzen baditut. Honela mototxarik gabe, betaurrekorik gabe, irrifartxorik gabe, orbaintxorik gabe, kanturik egin gabe, isilik eta hegalik gabe, agian Martinek begiratuko nau. Baina ez nau begiratu. Gaur eskolara nire mototxarik gabe joan naiz, nire betaurrekorik gabe, nire irrifartxorik gabe, nire orbaintxorik gabe, nire kantorik gabe, nire hitzik gabe, eta nire hegalik gabe. Eta Martinek begiratu egin nau. Bai, eta uste dut irrifar egin didala. Bai, ikusi egin nau. Baina, orain, ni naiz, ni neu ikusten ez naizena. Eta non daude nire buruko txoriak? Luziari esan diot, nire mototxak gustoko ditudala. Aneri esan diot, nire betaurrekoak gustoko ditudala. Luisi esan diot, nire irrifartxoa gustoko dudala. Karlari esan diot, nire kantuak gustoko ditudala. Lolari esan diot, nire orbaintxoak gustoko ditudala. Markosi esan diot, hitz egitea gustoko dudala. Eta ni neure buruari esan diot, nire hegalak gustoko ditudala. Orain badakit, ni neu nirekin joan behar dudala. Begiratu eta ikusten naiz. Hegalak ditut. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Eskulan bat egingo dugu. Zenbat gustatzen zaizue zuei eskulanak egitea? Asko, nik badakit, baiez buztinarekin ibiltzea edo margotzea. Gaurkoan egingo dugun eskulana gainera, ondoren erabili egingo dugu. Arropak ohe gainean edo aulkiaren gainean utzi beharrean, bertan txintxilikatuko dugu. Gaur, arroparetzako kako sorta egingo dugu. Honetarako gurasoek ere lagunduko digute. Baietz gurasoak, naski baietz, pauso batzuk pixka bat zailagoak direnean, beraiek lagunduko digute. Baina gogoratu zuen irudimena oso handia da. Beraz, aurrera jarraitzeko erabiliko ditugun materialak aurkeztuko ditugu. Hauek izango dira erabiliko ditugun materialak.
koloretazko margoak, pintzelak, itxasteko kola, arkatza ezestekoa eta goraizeak, koloretazko goma eba, egurrezko taula bat, baita beste 4 egurrezko zati, torleku batzuk eta 2 kakotxo. Gogoratu lagunak, erabiliko ditugun material guzti hauek berrerabili egin ditugula. Esate baterako goma eba zatiak etxean ziur izango ditugula beste noizbait beste eskulan bat egindakoan. Baietz, edo egurrezko taula hau bazakarrontzian aurkitu dugu, edo beste norbaitei eskatu diezaiokegu. Aurrera jarraituz, hurrengo pausoan ikusiko gara. Lehen bizi lagunak, taula apaintzeko erabiliko dugun marrazkia pentsatuko dugu. Nik adibidez tren bat margotuko dut, eta trenaren atzekaldean paisaia bat egongo da. Taula gainean jarri eta goma eba zatiak marrazten joango gara pausoz pauso. Behin, pieza guztiak marraztu ditugula, moztu egingo ditugu, kontuz goraizeekin. Goazen moztera! Beno lagunak, zatitxo guztiak moztu ditugu. Ikusten duzuen bezala, marraztu ditugun zatitxo guztiak moztu eta orain itxasten hasiko gara. Ikusten duzuen bezala, zatitxo batzuk itxasi ditut dagoeneko. Belarra, zerua, eguzkitxoa, ea ba, itxasteko kola hartu, ongi kola eman, eta txukun, poliki, gainean jarriko dugu. Ze polita! Honela, zatitxo guztiak itxatxi arte!
Beno lagunak, azkenengo pausora iritsi gara. Kakotxoak margotu ditugu laurak. Eta orain, itxasteko kolarekin, bizkotxo bat ipurdian eman eta itxasten joango gara. Ikusiko duzue zein polita geratuko den. Orain bai, azkenik gurasoei laguntza eskatuko diegu. Zertarako? Lehen esan ditugun torleju hauek kakotxoaren atzetik jarriko ditugu, taularen atzetik. Horrela indartsuago egongo da eta berokiak etezkigu eroriko, baina horretarako erraminta berezi bat erabili behar denez, eta guk minik ezartzeko gurasoei edo heldu batei eskatuko diogu laguntza. Ados? Beno, segituan gara hemen berriro. Beno lagunak, bukatu dugu! Ikusten duzu eze polita geratu zaigun? Begira, begira, ze polita! Atzekaldean kakotxoak jarri dizkiogu eta orain bere tokian jarriko dugu. Ea ba, nik hauxe aukeratu dut. Hementxe txintxilikatu eta estreinatzea besterik ez zaigu geratzen. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Ba, marraztira! Badator txoro txaranga eta Dei Iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com